Kaixo, goazen zazpigarren gaiko kausa eta ondorioak aztertzera, bigarren errepublika, 31ko konstituzioa eta bere erreformak. Eta hemen aztertu behar dugun atala izango da azkenengoa, Fronte Popularraren garaia. Goazen ba. Kausetan aztertuko dugu aurreko garaia. Bai, izan ere, 1933ko azaroan, hauteskundeak egon ziren bi urteko aurrerakoiaren ostean. Eta hauteskunde hauetan segertatu zen eskuma elkarrekin aurkeztu zela eta eskerra banatuta. Eta honen ondorioz, zedak irabazi zituen hauteskundeak. Baina, gogoratu ze urtetan gaude, 1933garren urtean. Eta urte horretan, Hitler heldu zen boterera Alemanian. Eta, eskumako alderdiek eskerrekoen altxamendua saiesteko alderdi erradikal edo zentristako Lerroux erabaki zuten jartzea gobernuburu bezala. Ze politika eraman zituzten aurrera eskumako gobernuan. Aurreko erreforma guztiak murriztu edo geldiarazi edo ezabatu egin zituzten. Gainera, gogoratuko duzuen nola Sanjurjok estatu kolpe bat eman zuen errepublikaren aurka eta kolpista hauentzako amnistia ezarri zen. Bai? Ze hau gainera ihes eginda zegoen Portugalen. Elizak berriro ere berreskuratu egin zuen hezkuntzaren kontrola eta diru publikoa jasotzen hasi zen berriz ere. Eta era berean militarrek ere galdutako protagonismo hori berreskuratu zuten. Zer gertatu zen autonomia estatutuekin? Kataluniakoa murriztu egin zela eta Euskal Herrikoa eztabaidatik kanpo gelditu egin zela. Baina, 1934garren urtean, zer gertatu zen, Lerrouxek jarri zituela zedako pertsona batzuk ministro moduan. Eta orduan, PSOE eta UGTek deitu zuten greba orokor iraultzailea gainera, Katalunia eta Asturiasen, bere biziko garrantzia izan zuen altxamendu horrek. Zergatik, alde batetik, Katalunian, Lluís Companysek Kataluniako errepublika aldarrikatu zuelako, eta armadak errepresio bortitza ezarri zuen hauen kontra, eta Asturiasen, armada, bederatzigarren gaian ikusiko dugun, Franco, Franco ejerzitoan zegoelako, Franco bidali zuten eta Asturiasen greba gogorrak izan ziren eta honen aurrean ere errepresioa bortitza izan zen. Franco bera joan zen errepresio hori aurrera eramatera Asturiasera. Eta azkenik, 1935garren urtean, gutxinaka, errepublikaren gobernu hau krisian sartuko zen. Eta azken finean, ustelkeriagatik, estraperloaren kasu honengatik, hauteskundeak deituko ziren 36ko otsailean. Hemendik pasatuko gara ondorioetara. 36ko otsailean hauteskundeak deitu zirenean, 33ko azaroan ez bezala, eskerra batu egingo zen. Batu egingo zen Fronte Popularrean. Orduan izango zen eskerreko indarren koalizio moduko bat, zeinetan sartzen ziren komunistak, sozialistak, antifasistak, euskal nazionalista eskertiarrak, eta gainera anarkistek Fronte Popularraren aldeko botoa eskatu zuten. Naiz eta ez duten inoiz politikan parte hartzen. Gogoratu bide sindikala hartzen dutela bakarrik. Zein izan zen Fronte Popularraren programa? Kontraerreformatzailean anulatu ziren erreforma guztiak martxan jartzea berriz ere, 34ko urriaren iraultzaren ondorioz atxilotu ziren pertsona guztiei amnistia ematea eta autonomia estatutuak berriz ere martxan jartzea. Kataluniakoa martxan jarri eta Euskadikoa berriz ere aztertzea. Hemen ikusten dugu nola hauteskunde horien ostean, Manuel Azaña ezarri zela presidente bezala eta Casares Quiroga gobernuburu bezala. Hemen ikusten ditugu zeintzuk izan ziren emaitzak, eta gainera oso kuriosoa da ikustea nola Espainiako mapa hau ikusten baduzue eta ikusten baduzue estatu kolpearen ostean egon zen mapa oso antzekoa izango zen, altxatuek egin zuten kolpe horrek arrakasta izango zuela batez ere eskumako indarrek hauteskundeak irabazi zituzten lekuetan.
Orduan, gobernuak hainbat arazo izan zituen, ezkertiarrek elizak eraso zituztelako, eta fasistek ezkerrekoen aurkako atentatuak egin zituztelako. Gainera, jornalarien egoera errepublikan zehar hobetu ezenez, hauek lurrak okupatzen hasi ziren. Gogoratu behar dugu nola, nekazale erreforma esen nahikoa izan. Eta, lehen esan dizkizuedan, eraso hauetan, falangistek Castillo eraso gordiako tenientea hil egin zuten. Eta, erantzun bezala, eraso gordiako batzuek, Calvo Sotelo hil egin zuten. Orduan, eskumako eta ezkerrako indarren artean tentsioa ikaragarria zen. Orduan, momentu horretan ja hasi ziren estatu kolpe baten buruzko zurrumurruak. Eta honen aurrean, errepublikako gobernuak zer egin zuen militar susmagarriak beraien artean urrundu. Mola Nafarro aldera, Franco Kanarietara, Jagüe Valentziara, baina konspiratzaileek jarraitu egin zuten eta estatu kolpea eman zuten. Eta estatu kolpe hori, gerra zibil bihurtuko zen, ez zuelako arrakasta osorik izan.